Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafearen laborategira eta hobe esan da bigarren kafearen museora. Gaur museoen nazioarteko eguna da. Museoen nazioarteko kontseiluaren ekimenez sortu zen egun hau 1977an. Data aproposa da ez bakarrik herriko museoak bisitatzeko, baita gizarteriaren ondare kulturalaren zaindari gisa jarduten duten erakundei buruz gehiago ikasteko ere. Museoak jakintzaren etxeak dira. Museoen zeregina ez da komunitatearen kultur ondarea babestea bakarrik, baita beren herrietako tradizioak eta historia zabaltzea ere, horiek desagertzea eragotziz. Munduan bisitari gehien hartzen dituen museoa Parisko Louvre museoa da. Frantziako museo nazionala da. Impresionismoaren aurreko arte ederrei, arkeologiari eta dekorazio artei eskaini. Bere 210.000 metro karratutan 287.000 lan inguru daude ikusgai. Horietatik 7.000 margolanak dira eta 380.000 objektu antzinatasunak. Louvre 1783an ireki izanak eliten bilduma pribatuak, hau da, monarkiarenak, aristokraziarenak eta elizarenak gizarte osoaren gozamenerako jabetza publikoko galerietara eskualdeatzeak ekarri zuen. Horrek hainbat museorentzat aurrekari eta eredu bihurtu zuen. Louvre munduko arte museorik bisitatuena da, beren maisulanengatikan famatua. Bereziki Leonardo da Vinciren
gaur elkarrizketa akustikora etorriko den taldea oso gaztetxoa da, gazteak dira genetan, baina norraki, agian noiz bai, euren omenezko museo bat egiko dute. Eta zinez taldea dator gurera eta galdetu beharko diegu noiz hasi dezakegun Iruña Soundari buruz hitz egiten edo Iruñerria Soundari buruz. Ze izan genituen burutikekoak, izan genituen ibilbedikoak, lehenago ibilbedikoak orain olatuaren aparrean dagoeneko oso denbora gutxian eta loturak badituzte hiruen artean ez pentsa. Beraz, gozatuko dituzu zuek ere zinez taldeko, gazteak, oso gazteak dira eta goiru baino askoz gaztekoak. Doinetatik aratago atalera Josu Arregi gonbidatu dugu. Poperoak blogean makina bat kronika idatzitakoa. Ea ez duen lasterka ies egin galderak erantzutakoan. Baina, astea hankazuela jartzea erabaki dugu. Beraz, asteazkena izan arren, Idoia Sánchez García etorriko da gaur gurera. Espainiako gobernuak onartu duen eta Hego Euskal Herrian eragina izango duen abortuaren lege berria azalduko digu Idoia Sánchezek. Aizue, prest gaude arekin handietan murgiltzeko. Baina maiatzak 18 ditu gaur eta asteazkena da eta gu hasteko moduan gara. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin, jaun Andreok, gaur ere kamiseta berriarekin datorren gizona. Hor ez da berria? Bueno, berria zakit. Zuk ikusita zenuten goiz. Ez dut ikusten. Ez dut bezagutzen ez? Ez, berria da. Bueno, berria da. Iñaki Lasaitura, arratsaldeon. Arratsaldeon. Goiuri ez izarandi arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 201 du. 200 eta lehenengoa, 200 eta 1 hortxe geratu naiz kolokan. Ui. Arratsaldeak 4 eta 12 minutu izango ditu 5 segundu barru, maiatzak 18 ditu gaur, eta bai, bero egiten du, eta bai, dagoeneko YouTubeen ondo entzuten gaituzte. Eskerrik asko Ekaitze Larraiari, saio hasteko moduan gara, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Eta talde honen musikarekin abiatuko dugu gaur ere saioa Francisco el Hombre gaur gaueko 9etan Dabadaban izango da Donostian, nazioarteko talderik, ez da arrakastatxoenetako batez ere euren kultura anistasun, musika anistasunean, Txiletik, Mexikotik, Kolonbiatik nahasotako proiektuak, eta entzuleren batek esan digu, bai nik Salvadoren egin dituen unibertsitateko ikasketa garaioiek, Erasmus antzekoak, nola dira, Erasmusak atzerrian, goiuri? Erasmusa ez zezuenen egiten Europan, nola da? Akordio bilateralak. Uixo, honek emate Ukraina eta Rusiaren arteko negoziazioa. Tira, unibertsitateko elkartruke horiek egiten direnen, edo danakoa, kanpora zoaztenean akordio bilateralak egitera. Salvadoren ibilitako entzule batek esan digu, berak, taldea oso ezaguna zuela, eta joango dela gaur kontzertura. Kontzertura joango dena gure lehiaketako irabazlea izango da, eta lehiaketa goizean egin dugu, ze atzotik gaurkorako bidean pentsatu dugu arratsaldeko 4 eta 4 berandu xamartzela zuei abisua pasatzeko, eta beraz, zuzenan Instagrametik ere jakinarazi diogu, zein izan da garaia, goiuri, Maialen... Kortajarena. Maialen Kortajarena zureak dira bizarrerak, eta lehiatian utziko dizkizugu, baiezatzen badiguzu... Baiezatu dugu. Baiezatu dugu? Gainera esan dugu, aizu, sarrera bidaltzerik bai?
Lasi Maialen, bialtzeko aukerarik baldin badago ondo, baina bestela sarreran utziko dizkizugu zure izenean. Zorionak Maialen Kortajarrenari, berak gozatuko du Francisco Lombreren kontzertua, baina zuentzat entzule oraindik ere aukera badago, sarrerak badaude, eta bigarren kafeako kide batzuk ere akaso handik ibiliko gara. Autografoak sinatzen nahi baduzu edo horrelako zerbait. Ez lasi, broma zen, Goiuri Bakarrik sinatzen ditu autografoak hemen. Idoia Xarma! Aspaldiko! Ya lo creo. Bai. Ez dakit, garesti no, azken hori zen. Ikuste dugu. Ni oso solizit dut dago, no sé si. Bai, Santageda garaian ura zebilen garesti da. Baina bidea topatu duzu. Bai, claro. Zota noiz behitxik konta izan dutzetela, baina nik uste duten espero beki xoak itxita bat beharko nintzela. Automatikoki. Bai. Baina automatikoki... Gurera hurbiltzeko gogoak idatzen zaitu. Bai, imagina zen batzutan, multak eta izan jatela. Sorpresa bat zein beste, bideon da. Baina, hona etortzeko griniak bultzatu. Hainbeste denbora eta gero maite dutak dozenaka pilatuta izango dituzu, beraz aukeran gaur buruan. Bitu, gaur akorda honaz pentsetiaz, maite dut ekartziaz, eta baina gaurko bat botakot, eta gaur izan dalako azken baten, azkenengo astietan, aste barroen jarri eduki duten lehenengo eguna, eta gaur nahiko eskaixu bat pasau duen, eta jekinaz, errekau batzukin, eta maiteaten dira ziren esan dut. Eskizan, etxean noiet, etxeko gauzak itxen ez zer, esan dut. Ez, amaikatea herria baina Jardinas tabernaterako saltzen. Kasualidades poltzan liburu bat bota dut. Eta Jardinas terraza batenko saltzen, irakurtzen. Keizpetan, esetxu esatu gazteizea. Izan da momentuan niretak kontatela, hor maite dut. Oso maite dut. Oso santxatzi gana. Bai, izan da ederra etxea esan eta nangoan. Maite duten festa hontan jarraituko dugu, eta Goiuri Ezeizarandiak ere kontatu beharko dugu bere maite duta, edo Iñakiren txanda da, oneria, ozeina da. Nik kontatuko dut. Nik maite dut, udaberri eta udara aldean, etxetik goizean goiz entzuten dituen sorbeltzak. Ze oso txio politia daukate, eta pentsatzen dut 8 gradu egongo balira ere, sorbeltzen txio entzungo banu, berotu egingo ditzatekela. Ez berotu... Sexualki... Bai. Sexualki doia bezala, baina... Dana dela horrek oso politxez nik ustezunetan dagoela, baina ze hor dutan entzuten dituzu. Mirori pentsatzen dut. Porque nire lehioen egoten da horako talde txoan bai, eta goxo-goxeretan duten danean, ez da horako politxa. Nerea jatorra dira. Bale, errespeta bitxen dago ditu. Zazpiterdiak alderatzen dira. Bueno, bastante. Bai. Nahiko ondo ez da. Eta horiek maite dut, ze udararen doinuak, sorbetzaren txio-txioak dira. Nire ustez bintzat. Horian ere maite duta baino, utziko dira zure. Dakit zerikusirik izan ote duen bi postal hauekin. Ze bat ez dator Italiatik, baina
biak Alemaniatik datoz, baina bat pertsona italiar batek idatzi dut, eta beste bat, alemaniar batek uste dut behintzat. Ez dugu oso ondo ulertzen jartzen duena, italiarrean bai, baina alemanieran ez. Eta, ze Jon Liz, konfesatuko duzu? Zure lagunak dira, nondik datoz postar hauek? Hortxe galdera zuek txatean erantzuteko, nahi duzunean. Bai, estatu digute, Jon Lizek dagoeneko entzuten gaituela, horre, bai, badirudi, ez dakit, nire ordenagailuaren barne mikrotik ari zirela entzuten streamingez jarraitzen gaituztenek, listo, eskerrik asko, idatzi eta konpontzeko eskara egin diguzuen, guztioi. Beraz, labur Idoia Xarma, zeintzan zure maite dut 10 segundotan entzule batzuk ez dutelako entzun. Ez, besatia, gaur, aspaldiko partez jaiauki duten lehengo eguna izen dela aste barruan, eta errekau batzukin eta gero 11 aterriak zirela, kalian gozaltzeko erabaki sartu datela, eta liburu baten bueltan, terraza baten gozaltzia izan dela gauza bat, marabilosua, gaur goixerako. Nik uste, zureago Juri entzun dute? Bada, nire maite duta zen, goizeko 7:00 egun eguzkitsuetan entzuten dituen sorbeltzen txio-txio-txio-txioak. Zer dute sorbeltzek berezi, Juri? Gauz asko, oso animalia berezia dira. Denborarekin zerikusia duen zerbait badute. Bai, datua, jakin nahi duzu, Bai, beze. Datua. Sorbeltzak jaiotzen direnean, lehenengo hegaldia egiten dutenean, lehenengo hegaldia hasten dutenean, 3 urtez egoten dira egan. 3 urte jarraian ez dira gelditzen, ez planeatzen duten bitartan egiten dute jaten dituzte, ez dakitze jango duten, baina egan ari diren bitartean, ulitxoak edo horrelako zerbait, eta lehenengo hegaldia izaten da luzena, 3 urte gelditu gabe. Hori da... Eta ze pentsatzen dute, kriston hasiera. Gelditzen dianean. Ez dakitze pentsatuko duten. Ez, azkinen animalixek ez dauke gaitxasuna pentsetak. Nola ez... Arrazonatzeko gaitxasuna, barkatu. Baina, beste egun batean, sorbeltzi buruzko gauza gehiago kontatuko izkizuet, ze oso animalia berezia dira. Iñaki Lasa etura zeina zure maite duta? Hemen? Maite duta hasiko da, eta maite dut ez batekin bukatuko da. Baina, dienok dakigun bezala atzo homofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako eguna zen, eta bezperan, astelenarekin, futbol jokalari batek, Jake Daniels, uste deitzen zela, 17 urteko jokalari batek, armairutik atera zen, esan zuen, gehia dela, eta, deno dakigu, gizonezkoen futbolan, naiz eta ni oso futbolaren zalea izan, gizonezkoena eta emakumezkoena goiurik zerbait esan aurretik, oso mundu homofobo da. Eta... Hor, nabardu dati egin behar dizut. Gizonezkoen futbola da homofoboa, eta zuk bi futbolak jarraitzen dituzu, gizonezkoena eta emakumezkoena. Hori da. Ze emakumezkoen futbola oso homofrenlia da. Hau idatzi izango balitz koma batzu zeuden. Hori da, koma batzu zeuden interpretatu beharrekoak, batzpare. Ondo gina hori, gizonezkoen futbola mundu oso homofoboa da, esan dugu bigarren mailako, ez dut esan, baina bigarren mailako talde bat da. Blackpool taldea zen? Blackpool taldea. Hori bigarren mailan dago? Bigarren mailan dago, baina esango dugu Ingalaterrako bigarren maila oso First Division, jarraitzaile Championship. Jarraitzaile asko dauzka, eta ez da, beste leku bateko bigarren maila bezala, bada ospe eta izen handia daukan eta jarraitzaile handia duen leku bat, orduan esanguratsua da, maila horretarako futbolari batek armairutik atera izana, babes handia jaso du, behintzat idatziz eta hau dena gero ikusiko dugu jendeak nola tratatzen duen, badakigu eta hori esan dugu leku homofoba dela gizonezkoen futbola, eta oraingoz babesa jaso du, eta nik uste txalotzeko modukoa dela, eta maite dut bat da, jendeak babesa ematea eta ea pauso gehiago ematen diren horretan, baina aipatut ere maite dut ez bat esango nula. Eta zer geratzen da, Frantzian, Paris Saint-Germain taldeak, atzoko egunaren gatikan, homofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako egunagatik, atera ziren asteburuan kamiseta batekin, Erromako zubia zeukala, eta babesa emateko bezala egun horri. Jokalari guztiek ez zuten jokatu partida hori, badago euskarri bat Idrisa Geie deitzen dela, eta uko egin omen zion partia jokatzari, ez zuelako nahi kamiseta hori jastea. Ui! Orduan... A ber, da futbolari bat? Futbolari bat, Paris Saint-Germain taldeak erabakitzen du
egitea futbol partida bat kamiseta batek egunaren gatik Hori, kamiseta berezi ligako baten partida bat zegoen, eta dorsalean, zenbakietan, txuriz egon beharren dortsala, zegoen... Eta transfobiaren, bifobiaren eta homofobiaren aurkako egunarekin bat egitea, eta eurek ere aurkako sentimendori adieraztea. Dirudienez, filtratu denegatikan, berak uko egin dio, filtratu denagatik... Nork egin dio uko barkatu inaki? Jokalariak, Idrisa Gehiago itzeneko jokalari bat. Zergatik? Eta bere hitzetan, filtratu danez bere hitzetan, bere religioaren aurka eta bere sinismenen aurka dijoalako hau. Fuera ekipotik. Tolerantzia zero, tío. Tolerantzia zero futbolakin. Osea, futbola desagertuko balitz bihar, bueno, Kriston festa ingo genuke. Oso aserre... Ez da desagertuko behintzat. Tipo hau, fuera ekipotik. Oso aserre omen dago entrenatzailea, deialetik kanpo utzi zuten, eta dirudienez, iaz ere berdin egin zuen. Etzan hau zabaldu edola, baina iaz ez zuen partio hori jokatu. Bazakit, lesionatuta ongo zen, hola kakotxen artean edo, eta kontua da, ez da lezer pasa. Hori gamien, notzun gure dabena esan aurrak urtean nintzabela, esan zen paso eta horten berriro. Horregatik, gaur maite dut adekin hasi naiz, baina maite dut ez batekin bukatu dut, eta gaiarekin oso lotuta ikusteko zenbat pausa den hor egiteko hendik. Te vas a quedar un tiempo. Voy a quemar un camión, voy a sentirme mejor y voy a grabarlo todo, todo. Sabes bien que tengo ganas de dirigir una peli de mi vida, mi vida. Podemos grabar Hementxe bestelako maite dutak ere bota dizkigute edo maite dut eza gaur gorkaren eskutik jaso duguna, baina nik galdu egin dut estuminetik atera eta sartu egin izelako, akaso zuek horti daukazue, baina kontatu digu berak maite ez duena, dela Lurralde Bus eta Renferen zerbitzua. Hori da, eta ez dutela kontuan hartzen mugikortasuna, begira guztiz ados nago gorka, atze zerbitzu kaskarrak ditugun. Euskotren, Lurralde Bus, Renfe, denak, Nire inguruen adibidez, dago esaldi bat askotan esaten dala pesa horario sorpresa. Eta egisa da. Bai. Nire gaurko maite duta, da maite dutola kateatu bat. Batetik, atzo jakingo zenuten Italiako giroan eta ziklismo maitale garenontzako, Binian Girmaik lortu zuela garaipena. Esan dezakegu Afrikar jatorriko eta arraza beltzeko lehen ziklista izan zela 3 itzulia handietako batean, Espainiako Vuelta, Italiako giroa eta Frantziako turrean garaipena lortzen, etapa garaipena lortzen. Garaipen itzela Matthew Van Der Poel erraldoiaren aurka eskuz eskukoan, eta gainera Van Der Poel berak netzat oso keinu polita eduki zuen bukaeran konturatzerakoan, oraindik indar gehiago bazen honetan nik ez, eta keinu bat egin zuen, bera dira bazlea eta nola, osea, txalotuz ez, eta oso politi izan zen, Eritrearra da Binian Girmay, badakite Eritrea eta Etiopiako ziklistak Europara ekartzeko lan asko egin dela, bi lurraldeetan gerrak oso luze jo du, garai batean bien arteko ia gerra zibil moduko bat, eta ondoren milaka gatazka. Kontua da, jende asko egin duela lan horrelako ziklistek, bai etiopiarrek, bai... Euskal Herrian bertan. Hori da, hemen Etiopiaren aldeko mugimendu handia izan da, ziklismoari dagokionez, eta baita Eritreako ziklistekin, Europako ziklismoan, eta lan asko egin da. Ikaragarrizko kolpe hartu genuen, kolpea berak hartu zuen, baina txampain botila irikitzerakoan kortxoak begian jo, eta ospitalean bukatu behar izan zuen Girmaik, oso, larri xamarra zen kolpe batekin, ezin lasterketan jarraitu, kriston pena eman dit, izan zitekeen oso giro ona berarentzat, izaten ari zen, forma itzelean zegoen, baina, maite dutarekin geratuko naiz, eta da, oso baliabide gutxiko ziklismoko herrialde batean, ziklistak pixkanak ari direla ateratzen, eta herrialde horietan horrelako kirol batek badauka, ez? Indar asko, zale asko, pizten du eta ematen die. Gazte askori ere esperantza bat beste modu batera bizitzari aurre egiteko, eta bizileta asko helarazten ditugu bertara, eta uste dut polita dela, eta poza hartu nuen Girmaik garaipena lortzearekin, Leicester.
indarra berreskuratu, eta kaso, Frantziako turran ikusiko dugu, esprintetan lehian. Eta horrekin lotutan ere maite duta da, lehenguan lagun japoniar batek idatzi zidala, esan ez, aizu Japonian egon naiz, eta bueltan naiz eta zuretzat opari badaukat. Lagun hau ezagutzen du ziklismotik. Yukari da neska japoniar bat, Salamankan bizi dena, eta askotan kointzitzen dugu lasterketetan, berak Japoniako ziklismoa jarraitzen du batez ere, baina baita Japoniako ziklismo zaleentzat Europako txirrindularitza, eta oso tipa jatorra eta oso roiona daukagu, eta bapatean idatzi zidan, eta kamiseta oparitu zidan, eta gaur estrenatu dut. Eta aipatu nahi nuen, eta eskerrak eman nahi nizkion, eta maite dut horrelako opariak jasotzea. Gainera, kuriosa izan zen, ze Donostian igandean bota zuen ekaitzarekin, Donostian eta uste leku askotan bota zuela, Tolosan ez zuen bota? Ez dakit ni Madrilen nintzen. Madrilen zinen baina. Orion eta Orion Kristona. Bai, ez, kostan behintzat oso gogor. Bai, ez da. Eta antxe, 10 metro egiteko, geratu ginen tabernaraino, blai egin danengoen, eta bapatean kanbiseta jaso zen, ostras, uste dut estrenatu behar dudala. Momentuan bertan estrenatu nuen, gero ja kotxera itxita beste arroba jantzi nuen, eta gaur ja estreno ofiziala izan da. Beraz, maite ditut horrelako opariak. Jon Lizek, maite dut postal bidalketa randomak sustatzea. Nik ere maite dut gure postal lehiaketaren sustapen randoma, ze batutan gogoratzen gara eta beste batzutan, ez da, egunero ere kaka ez dizuegu eman nahi, baina oraindiken garaizarete maiatza bukarrera utziko dizuegu, eta ja hortxe kitio, ze dagoeneko batzu badazkagu hemen, eta bestela gero erabakitzere zailago izango da. Baina, bidali zuen postala Rondilla kalea 15 helbidera, bigarren kafea hemen Tolosan, Gipuzkoan, Euskal Herrian gaude, eta guk zuentzat Ili kafe makina bat izango dugu, zozkatzeko, eta Jon Lizek joan den urteko edizioan eraman zuen, aurten beste norbait izan daiteke, edo akaso Jon Liz beraz, berak ere bidali du eta postala oso politia da, hori epaileek erabaki beharko dugu, bozkatzerako orduan. Baina bidali zuek zuen postala, urrengo aste hauetan oraindik garaiz iritsiko dira, eta bigarren kafera Tolosara Rondilla kalea 15.000 lareon, Gipuzkoa, Euskal Herria. Jon Lizetio, gurea ere iritsi da? Gurea kolektiboa, hemen uste dut zurea... Ez. Hemen bi esku egon dira, Bai, iritsi da orduan, zuen. Hemen txidaugat. Larreategi eta Jon Lizena. Egia da, Larreategi ditartean zegoen, klaro. Aizue, 4:32 minutu hemen txegara, ea abiatzen dugun gaurko saioa, Idoia Xarmarekin orain txargituko dizuegu eta zertaz hitz egingo dugun 5:32 minutu naiz irratian zarete, bigarren kafean, bagoaz aurrera. Pauta bat zein beste zehazten ditxunak gaur egunerako, eta goiurik aipatu hau abortuen nahi golatuen. Gaurko hitz gai, baina
ze pauso emon behar ditxun pertsona batek bere haurdunaldixea gureta edo eteteko, ze ez da erresa, eta bueno, lege honek bai ezabatzen ditu oinarteko oztopo txiki haundi batzuk. Baina, bueno, gaur apurate zentretia gure nauen, bueno, ez, hilekoei buruz plazaratu dien gauza, bueno, azken aldixan, esan dutut ez, azkenengo aste honetan petzeta jate hoi hartu nondi xauki da bela, hileko mingarrixan ondoriozko baja horrek, eta, bueno, beste implikazio batzuk ditu. Eta egisa esan oso egokiero etorten da gaiontaz berba itxia justo maiatzian, ze, bueno, espadakitzue, maiatzako 28 nazioarteko higiene menstrualan eguna da, eta orduan, bueno, plataforma honei buruz. Orduan, gaurko nire helburua apurtxo bat zan, egun honen kontekstua kontetia, esatian hundi datorn, eta, bueno, ez, zein jan bere historia. Eta bueno, esatia egun hau 2014 urtetik ospatzen dela, osea, nahiko berrixa da, egisa esan. Eta zetarako edo sortzen da, pertsona askok euren hilekuan ondorioz, hilabete aurre inbiarri zeten dotzen, mugei buruzko kontzientzia sortzeko edo, ez? Azken baten zein da honen arrazoia, eta nik uste arte honetan inizan doela hezkuntza menstrualeza, tabuen eta sinesmenen presentzia, gaur egunera arte irauten da biela, ez? Adibidez, datu bat botatiarren, UNICEFen ikerketa batek esaten dau, neskatilak, edo hilekoa dauken pertsonatxo askon, pertsona honein, uneko haundi batek, hilekoa gaixotasun moduan ikusten da biela gaur egun bez, eta hilekoa buruz badauz, hola, nahiko itzal zerixuak, ez adibidez, Nepalen naizta 2005-etik debekatuta dauen praktika batan, bertan emakumeak hileko bitxartien isolatu moduan itxen dituzte, eta horren ondorioz bebai, eriotze nahiko emuten die, orduan, esatia, badauela zela baitxez, hilekuan higienian inguruko egun honek, zela baitxeko kontekstua eta arrazonamendua edo eukitzeko, izeteko. Eta segatik aukeratu da justo maiatzak 28, bataz bestez, itxendalako erreferentzia hilekuan eta zikluan iraupena ibarkatu. Hilekuai dagokizionez bataz beste, noski, gero norberak biziko hau biziban modua, baina hilekuan odoluste egun horreik, boste egun irauten dabe bataz bestez, eta oinarte beti hilekoa iburuzin danean beti esan da ez, 28 eguneko zikluetaz berbaitan gebitzela, esaten dutzu seguramente oso portzentaje gutxik eukiko dagoela 28 eguneko zerak, asko zanitzago da zifra hori, baina bataz bestez, horregatik erabak izan, maiatzak 28 izango zala, beste barik. Eta, egixe esan, nundi datorrez, hau dana, azkenean, 2014an ja esan, en plan behitu, zer itxu jarriko, egun bate dedikaukutza honei, mai gaineratuko ditugu hainbat problematika, eta egisa da, 2000 hamarkadan, jasiziela, lehenengo iniziatibak apurtxo bat, kudeak eta menstruala, osasun publikoko arazo moruan zehazteko. Azkenian ordura arte, egisa da, hilekua murriztezala eremu pribaura, ez? Gauza bat norberak kudeatzen zabela berak esan modu honenian, zer pertsonala, eta askoetan ondorioz estigmatizaba eta tabu singuratuta, ezin zalako hortaz berbain, o ez dakit. Orduan, 2013en Wash United izeneko kanpaina batek, nun itxen dauena lan urredangarri saneamendu eta higienean aldeko kanpainak eta itxen dituzten, izaben honei buruzko kanpaina bat, sekuleko arrakasta eukizauela, azkenen hilekoai buruzko isiltasun hori apurtziaz gain, hilekoai lotutako pobrezia eta estigmak mai gaineratu zitsulako. Azken baten, itxen duenean berba, pobrezia, estigmak, bi kontzeptu honek askotan eskutik helduta doiaz. Pobrezia menstruala itxen dut egunean erreferentzia gabiz berbaitzen, osasun babes egokisa lortzeko zailtasun batzui, ez? Arrazoia izen leikela einaundi baten hezkuntza eza, baina baitxa baliabide ekonomiko eza edo gizarte desparekotasunak, ez? Askotan gainera honek lotzen ditugu, igual garatze bidien dauzen lurraldiekin edo, baina gurian bepasetan die.
Badakizu, zer esaten zidaten niri txikitan? Ilekoarekin lotu, bueno, edo zein gauza. Oiza, mira, ez que sinjistu nik edo ze gauza. Bueno, azteko maonesaren kontu hori. Bai, oso, nada, igual gero desgranauko apurtxo bat. Bai, baino, bale, hortaz gain, izozkiak jaten banituen hilekoarekin nengoela. Mostingo jatzun, ez? Ez, kontrakoa. Hilekoak agian 15 egun iraungo zituela. Pardon, klaro, gogoan dut udarako egun batzuk beroa, igerilekoan lagunekin, izuzki erostera goaz hemen ona, makinara edo dana dalakoa, eta nik izuzkirik ez. Ama ezin dut, jo. Eta zergatik ez, ezin duzu esan zergatik. Ez den nahi. Ez den nahi, zipila gauzatzen zaizu. Ez den nahi. Ez den nahi. Eski gaur ez den nahi. Bai. Ja. Gaur ez den nahi. Azken baten, kuriosua da, ez? Pues, aipatu duen moduan pobrezia menstrual hori eta arrazoi desberdinak izen leizkela, egisa da, ez? Arrazoi nagusi xetenetako bat, informazio eza da, ez? Hezkuntza ez hori, esan duen moduen, adibidez, Indian indako ikerketa batek, 1.000 neskatile indako ikerketa baten arabera, esaten da, neskatile horreik hilekoekin neukidebien lehengo kontaktua izan dela euren menarkian, ez? Hau da, euren lehengo hilekor arte, eurek sabien inolako kontakturik euki hilekuekin. Eta azkenan, lehen komenta dutena, ez? India moduko lurralde baten agabiz berbaitxen, baina ekarri hori norberan bizitzetara. Esposu euki etxian, edo aizpa nausi xaurik, edo ama apurrate erakutzi dutuna horrek, zuze kontakto doze, ezagutza jaso dituzu hilekoei buruz zuria heldu aurretik. Nire kasuan behintzat, nik gogoratzen duten aprobatolan sexologia lehengo tailer, aprobat hilekuana berbain zuzkoen lehengo aldixea, DBH bin izan zan, baina nire hilekua exigar maian etor jaten. Prodan, ez dakitzu ez, apurak kanpora botaten dugu begiradia, baina igual apurat autokritika inbiko geuke alde hortatik. Eta pentsata jatau mundu mailan zabalduko dan datu bat izango dela. Jente asko ez da beukiko ez ezagutzarik edo ez kontakturik bere hilekuekin, bere odoluste prozesu horrekin, bere odoluste hori emuten dan erarte. Eta bastante tristia dela esango nauke. Bai, ze odoluste hori iristen da, eta esaten duzu, ezagit osondo zer den hau, ezagit, eta... Edo okerrau. Emakumetu inzara. Bai, edo nik ezagutzen dut jendea izkutatu egin duena. Hombre. Hau da, komunera joan, eta eta lehenengo hilekoa, eta ez den nahi, edo ez da sinistu nahi, edo ez dut onartu nahi. Bai, hau pasau dela. Eta hau pasau dela, orduan ez diot inori izango, eta orduan izazara etxera, ez dakit, kuleroak agian zaborretara botatzen dituzu, baina gero gaua iristen da, eta horrengo goizean amak edo aitak edo zaintzaiak edo amonak ikusten du maindira zikina dagoela. Eta ez hori bakarrik ez, igual, eskatu biherrian azkenean naturaltasunez, hilekoan odol hori gestionatzeko produkturik, igual papel, ez dakitzu komuneko papel hartzen dozu, eta horrek ez dakit. Ez dakit, nahi tristia da. Orduan, bueno, zeintzuk izango litzazke maiatzako 28 honen 3 helburu nagusixak, esan duen moduan, lehena izango litzake gizartia sentsibilizatzia edo kontzientziatzia, bestalde batetik, zifrak eta ikerketak plazaratzia, azken baten emuten da, ikerketa plazaratu ezian, gizartian erdixak baino geixauk esaten dauena ez dala nahikua edo motz geratzen dela, eta gerora bebai, hilekua daukon pertsonak alduntzia eta tabue horreikin apurtzia, ez? Adibidez, lehengo jurik esan dauenan arira, tabu pila bat eta esaera pila bat bermatzen diokan hilekuai buruz. Mundura apurate begiradia bota, eta adibidez, ez badau Japonen adibidez, emakumeak jarraitxulezke txef izeten, hilekuan bitxartian, baina odolustan dabitzen egunetan, ezin dabe sushirik preparau, adibidez. Bestela, Indian adibidez bebai, hileko bitxartien emakumezkoek ezin daue elikagaiak ikutu, kutsatu ingo diela, pentsetan dalako. Burundiko komunidade batzutan, hilekua daukien neskak saiestu edo itxen diez, ze gentian sinizmena da, odolak gaixotasun hilgarri batzutaz kontagiauko dituztela, o kutsatuko dituztela. Adibidez, Afganistanen superroikuak die vaginako eta aluko hainbat infekzio, bertako sinizmena dalako hileko bitxartian ezin zeikela baina, ezin zeike zeure burua garbitzu, antzua bihurtuko esarelako.
Eta lehen komentau duen Nepaleko bortizkerixa hori, ez? Nepalen da hori praktika bat, edo, esan dago moduan, legezen aizta debekatuta dauen, ere ruraletan eta ondiokan itxen da, eta da, hileko bitxartian, izan negua, izan uda, neskak, olako etxola improvisau batzutan isolatzen dituzte, eta askotan zoritxarrez euren eriotzak hartzen dugu. Wow. Orduan, hori holaxen, baina zaten dut, oiurik esan dagoena, ez? Zu hemen esatezan, ez? Zin jozu maionezain, ze mostingo jatzu. Edo, ez dakit gogoratzen duzuen besterik, baina, ez dakit, ez erregaue plantak, hilingo die, ez dakit buruen eukizeikien zuek besterik. Maionesaren azautzen, no? Nik ez nuestan maionesaren azautzen, baina flipatzen nahi naiz. Ez maionesaren ere ez. Jo, nik lagun batzukin eta komentatzen, eta azkenean hori badie, igual nik uste dut pertsona helduen artien zabalduta dauzen gauzak, ez? Baina, gero umien artien zabaltzen die olako pasadak, ez? Eta lagun batek izan zuten, jo, nire mailan esatezan pertsona ileku esokon bitxartien pertsona batek larrutan inezkero eta urdun geratu ezkero, bere umia ilegorrixa jaixoko zala. Aiba! Eta olako. Aiba, ze ona! Da, double red. Claro. Wow, oinarri zientifiko. Bai, daukana lotuta eta pentsauta eta ondorio zientifiko batera helduta. Bai. Eta parra egiten dugu, hau ere indarkeria da, Noski, inolako zalantzabarik. Bai. Askotan nik uste daudala apurrat erderazko merrio por no llorar, esaten dana. Azkenien da dana, hain gogorra eta han sineste zina jakitxiak egisa dala, itxen dago are gogorra nire ustez. Eta horixe, baina, klaro, prekarietate eta estigma honei buruz berba itxen duenean, hezkuntzan geratzia be apurrat puristia izetia izango litzake, ez? Ez da bakarrik hezkuntza, ez? Ekonomiak zoritxarrez badabe bai produktu menstruale egokixetara jotzeko arazo bat. Adibidez, erresuma batuko ikerketa baten arabera, hilekua dauken edo zazpineskatik batek arazuak eduki ditu produktu honek erosteko, 10 batek ezin dau inolako produkturik erosi, eta bostetik batek ezin dau produktu desegoki batera ero jo biharri zendotza, ez talako heldu oirra arte erosten zabenak erostera, adibidez. Eta esaten du, ez? Eta hau erresuma batuko datu bat da. Ze pasaten da Espainia estatuan? Pobrezia menstrualei dagokionik ez da datu ofizialik, ez? INEk edo Instituto Nacional de Estadistikak urtero pasatzen dituolako inkesta batzuk biztanlerixan zabalduta, eta ez da inolako galderarik, ez? Referentzia ja ezilekuan produktuak erostiak suposatzen dauen, etxeko ekonomia baten suposatzen dauen diruai. Orduen da gauza bat ezaguna dala, baina ez tozu berba egiten hortaz. Atzo onartu zuten lege aurre proiektu honetan proposatzen zen gauzetako bat zan horrelako produktuei beza jaistea. Bai. Ez dute onartu. Eta ez dute onartu lege diontan bigarren aldiz, bale? Porque azaroan bebain zan beste saiakera bat, baina bertan bera geratu zan, eta oin, porra eta bonboi platillo naizta zabalduan, berrero, ez tekitu gasunak, edo ez tegizenen ere, baina... Bai, gasuna izan dela... Bai, baina, atzera bota dau. Orduan, zein da Espainia arrestatuko oingo, eta ondorio zego Euskal Herriko egoeria hilekua idagokixonen produktuei dagokizionez, oin bertan eura dauken beza 110 da. Eta eskatzen dana da 104 edo 0 izatia. Orduan, 104 ze produktuk daukie, de primera necesidad deritzon horreiri, ez? Izen lehizkena ogixa, esnia, irina, arrautzak, horrek 104eko beza dauke. 110 ikusten dela, esan duzu, ondo dau, ze gutxi, baina 110eko beza dauko kabiarrak, adibidez, edo lora sorta batek. Porrat ideia itxeko. Eta 104 zerk dauka? Badakizue? Bai, ustez. Biagrak. Bai, medikaseño. Biagrak. Claro. Hala ere, hor badago nezako historia bat, eta askotan
eztabaiden fokoa galtzen dugu. Beza kontrolatzea egon daiteke ondo edo gaizki. Bai. Baina produktuen prezioak egon barko luke gobernuak mugatuta eta definituta. Ze bestela gasolinarekin bezala pasako da. 25 urteko sentimoko obaria eman, eta ondoren merkatu libreak kokatuko du gasolina berriro zegoen tokian, ez? Eta uste dut, gutxitan gertatzen da, eta Europar Batasuna ez da horren batere aldekoa, baina adibidez antigeno testekin azkenean gertatu zen, ez? Eta maskariekin, hau beharrezko lehentasunezko produktu bada, eta prezioa estatuak markatuko du. Eta gero etorreko dira, liberaloideak esatera, eske hori interventzionismoa da, eta Venezuela. Ez zuena. Honek behar du prezioa markatuta. Eta ez da guztiaren energia ari gara bezaren kontuan jartzen, eta zergetan, eta bai, ondo dago, eta ez da oso juistua rekaudazio batetik eta bestetik markatzea olako desberdintasunekin, baina benetan iruditzen zait bai, ez dala... lau edo 10 movida baino prezioa dala mugatu barrena. Eta gero hortik rekaudatu behar badezu, rekaudatu, baina prezioa mugatu. Baina bada modu bat lehentasunak nun dauden ikusteko. Claro. Eta ez hori bakarrik, azkenen gabitz berroitzen 10 eta 4, baina 10% bez hori dauke erabilita botateko dien produktuak, da konpresak eta tanpoiek eta holan. Baina adibidez, kulero menstrualek edo telas oialesko konpresek 1%ko beza daukiez jantzitzat hartzen die. Orduan, eske da, solo keixo baten. Behintzat onartu dute, ikasketa zentruetan eta kartzeletan mutia de balde, bai. Banatuko dituzela. Ea gero... Aber hori zelan muten da, no izamina. Hori betetzen den eta egiten duten. Nik joan itzenean unibertsitateko azkeneko ikasturtea egitera kanpora, estatu batuetara joan nintzen, eta hango unibertsitateko komunetan sartu eta ikusi nuenean, neuzkala, tanpoiak eta konpresak eta dena izan zen. Baina, ze polita, baina... lujo bat moduan, ez? Guau, baina ze ona, baina ze... Eta hortxe zen xistua, eta esan nun, ai ama, ze ona. Gero unibertsitateen prezioa ikusten dut eta Ordainduta zeuden. Ordainduta daude, por mi, por todas mis compañeras, baina, bai. Bueno, beste barik. Egixa da, ez hau bakarrik, ez, besan kontua, kanpo geratu da lege proposamen horretan, eta nik uste dut burrundara edo geixen sortu dagoena izen dela bajan asuntua, bale? Gainera, okerrena da, ez, bastante burrundara, baina alde negatibora, ez? Zelan hartuko zu baja bat mina daukotzelako tripa, ze esango zut. Gaina gero oso grazioso egin jat, jente asko izan da, baina gongo da jentia apura narrua botakotzana, eta ze uste, zu ziatika batenak egetan da pertsonatek zutala botaten narrua. Suposo zenian lehen gongo jeri. Pako eta zure lumbalgia. Bai, hori, ikusi nabe meme hori, superrona. Superona da, zan, femesa pientzena. Eske, ea nola neurtzen dugun zure mina, ez? Edo minaren zenbateko ailekoarekin. No te jode, Jose Manuel, eta zure ziatikaren mina neurtzen dugu... Bai, hola. Zer musik uste zuen musika gaiarekin? Ondo. Ze playlist da, gaur ez dauko. Gaur ere badaukago playlist bat. Ze pentsate, ze musika jarriko du gai honen inguruan. Eta Spotik beti dauka soluzio bat. Eta hemen topatu dut, Menstruation Vibes. Qué guapo. Wow. Piece by piece. Ez da egituz ondo nola desberdindu ahoskatu pieza eta pakea. Piece by piece. .nl, beraz herberetarra izango da webgunea. Eta bertan dago hilekoari buruzko mundu oso bat, webgune bat. Ez dute gehiagi ulertzen, baina hortxe dago. Eta izu, zeuna, jartzen duzu playlist hau, eta jartzen zara geldik, ez zarik gabe, eta norbaitek esate dizu, zertan ari zara menstruatzen. Total, super zen. Odo luzte noin bertan. Aizu, kariño guztiekin badakizu zein pegatzen dion playlist honek gustatzea? Pertsona bat etorri zaitu, ez dakit berdina. Abeslaria da. Esan bixoko atera berdina. Ez. Aktorea. Aktorea? Baina badakit zeinetaz ari zaren. Eta nik ez dakizu zeinetaz ari zaren? Esan dezakegu, zurea. Nerea bai, Zurin Hidalgo. Total. Te pegatzen dizu mila. Menstruation vibes gustatzea, edo zuk zure playlist propio ukitzea. Baina nik uste zuri dine dala gehiago, bomba estereo eta olako... Eukiko da un momentu honik bebai, baina zabaltzen dituztenak bintzat. Ze guapo dan Menstruation vibes honen playlistaren, alagoita amaika kantu portada, hola, kopa menstrual batzuk odolez eta vegetazioa tartean, oso gauza guapoa. 80 amaika, beste izan duzu.
Bai, eta 1100 piku jarritzaile. Ostra, ondo da. Aizu, tope. Bueno, eta gai honekin apurtxo bat bukatzeko bai aipatzia, ez baja laboral honen kontuak azkenian pertsona askondako sekulako nura suposatzen dabelako ez, azkenian eskatzen dalako baja laboral bat 100% remuneraua izango dela, ez da egiten, baina badause gaixotasun batzuk ez da zela 100% remunerauta baja horrek irauten da lehengo egunetan. Ez dakit oso ondo zela andoian, ze enpresa bakoitzak bere konbenioa dauko, baina regulatzen dauena lege proposamen honetan da min esgaitzaileak sufritzen ditugun pertsonak ez dakit zenan ondo azaldu. Adibidez, nire kasuan, ni faneike lanera hileko etortzen jatenean medikazioa hartzen badot. Baina bestela, jakingo baneuke lanera fan behar ez dauketela, igual pasauneike egun hori medikazioa hartu bari, baina badakitzetelako lasai egongo nazela nere sofan, arnasa hartzen, eta ez lanak suposatzen dauen estresai aurre itzen. Orduan, segure dago esan horre, medikazio barik funtziona uneikela, baina igual egoera konkretu baten. Eta nire kasuan zorionez bakarri da lehengo egunien, edo zorionez ondioken gehiago ordu batzuk. Orduan, baina karo, milaka egoera egongo die, nun minez gaitzaile horrek medikazio egunean pastilla bat hartuta nahikoa izango danik be, X orduro berriro hartu behar izango dela, eta holan lan itxia ez dut uste danik, ez da de recibo esaten dana, azkenean zaiz sufriruten, zeure egunerokotasuneko lan aurrera eruatia, eta hone itxen dutzu apurrate referentzia. Baina, zer da nire ustez, ojo, edo apurrate ardurakin jokatu biharrekua gai honei dagokizonez, sekula eza hastia, eta azkenian lege honek dauko partxe itxura bat, ze lehenko gauzei ulertu biharko litzakena dala, min menstruala dala osasun arazoat. Elitzakela normaldu biharreko gauza bat. Ez eta azkenian horrek ekartzen dugu, egunerokotasunean, eta batez be, bajan alzuntau plazaratu danean, komentarixo mierda horre jasotia, zuk esaten bozu iekuagatik, bosteguneko baja hartu bezula, banik esango tipurdeko mina auketela. Ai, Pako mesedez, Bai, hori da, Pako kaiate. Orduan, klaro, horregatik esan dut dala partxe bat. Ulertuta prozesu fisiologiko moduan, eta molestiak sortu lehikela, baina ez egunerokotasuneko jarduna mugatu, hori pasatzen den momentuan, hileko fisiologiko hori patologiko bihurtzen da, orduan patologia horren jatorresa bilatu bieko litzake. Lege honek ze jasotzen daube bai? Inolako diagnostiko barik, hau da, zuk ez dako txuzetan neuki, endometriosi diagnosisa, ez dakit, ovario polikisteko diagnosisa, edo zein motako minbizisa, edo ez dakit, hainbat egoera medikon ez dako txu justifikau biharra hori dauketzula baja hartzeko min menstrualagatik, baina, klaro, hori da apurrat hori kontrajarra esan dutzenagatik, azitxa, hileko osasungarri batek min eleukiela mumiko. Esan dutzuetena, desberdin du bihar da, zer dan molestiat, zer dan igartzia prozesu hori, izatea, hemen zer dau, eta izatea min hori, bolita bat indagon bihot, zutitzen banaz, sufriuten nabil. Orduan, klaro, zu baldin bazara pertsona esan duzula, sekulako mina jasatzen ditut, sekula ez dut begiratu nondik etorri leiken hau, baina baja hartu neiken ez, nik hilebete baja bat hartukot, biharrezkoa dauketena, baina enabil jatorrixa bilatzen. Eta horrek, ja berez, nahiko zaila baldin bada, emakumiok pairatzen ditugun, emakumiok edo aludun pertsonak pairatzen ditugun, gure kondizinua hilotutako gaixotasunak diagnostikatzia, esan duen moduan, endometriosis bat izan leiken moduan, edo ovarioko, ovulotegiko minbizi bat izan leiken moduan, honek eruan leike ondiokan diagnosi horrek geixeu atzera. Eta, klaro, horrekin apurrat, arduratu miko gitzaken, edo, behintzat, konstiente izatea hori, mina hundixak emuten badie, eta baja hori hartzen badot, igual bebai begiratu bieko gaukela, segatik dauketen min hori. Eta gero, ez hori bakarrik, klaro, hau egote plazaratziak,
igual planteau behar dabe bai ze eragin eukiko daben gerora emakumezkoak kontratatzerako orduan. Oin, emakumeak ja nahiko jasarpene jasaten badaue, esan eskero ama gure dabiela izan, edo ez daizer, eta horrek enpresario batzuengan eragiten badau retxazo hori emakumeak kontratatzeko, ni baldin manaz pertsona bat hilabetero estatuan pagauko dozta baja hori, baina nik enaz izango produktibia egun horreitan ziar. Orduan, imaginau entrevista baten galdetzen bodotzu, barkatu zure hileko eselakoak die, eskepetoko baten saurrada bat. Bueno, hori ilegala litzateke, ama izateko intentzioa duzun galdetzea ilegala dan bezala. Baina galdetzen da. Hortara, noia. Orduan, hartu behar da danaporat pintzekin, eta, baina, zabentzut, nik ustot oinarrixe dala ulertzia, zein dan jatorxa, min horren jatorxa. Eta zorionez, naiz eta, nik ustot gaur egun ja, aktivista pila bat dauzela, ez azken baten zorionekua garela, hilekuai buruz, edo zein formatutan berbaitzeko, espazio seguruak baditxugula, gure hilekuaz berbaitzeko, zorionez ikusi dala, baina ez dala bakarri gauza pertsonal bat, kolektibua dala, eta horrei aurreitzeko informazioa badaukuela, ikerketak badaukuela, eta maiatzako eta 8 zoritxarrez ondiokan biharrezkue da, olako aktivismoa bebai, baina hortan gabitz. Eskerrik asko Idoia. Lehendakaritzarako tartetxo bat badaukazu? Ez, elitzaki izango nire lan. Orduan, trintxeran hobeto zaude, lubakien. Nik ez dut aipatu izan dutela, baina divulgazioa eta ni hezkuntza da gustatzen jatena, pentsatzen jate esan dutela ez, aporrat puristia litzake esatia baino, hezkuntzakin arazoana konponduko litzazkela, baina zatia handi bate fango zan hortik eta, ni hortan. Arratsaleko 5 dira, aurrera egin behar dugu, Idoia Sánchez García agurtu, Idoia Xarma agurtu, Laister edo jarraian segituan entzun behar dugu Josu Arregirekin Doinuetatik Haratago podcastean Iñaki Lasaeturak izandako solasaldia, eta bitartean soinu probak egingo ditugu, zinez taldekoak hemen dauzkagu, eta uste dut gaur audimetroak dauzkagula Iruñerrian disparatuta, hemen Inigo Pascualek bota digu ja, idoluek zinez, ekaitz larraia hasieratik ari da entzuten da, ez dakiz zergatik esango nuken, honek ere baduela zinezekin alako loturatxoa. Aizue, aurrera egingo dugu Josu Arregi entzuteko, Iñaki Lasaeturarekin, eta segituan zineztarrak gurekin pianoa, gitarra, dena presaukagu. Beraz, jarraitu hemen, naiz erratian, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Musikazale porrokatu batekin egin dugu gaurko Doinuetatik Haratago saioa. Josu Arregi dugu gurekin. Agian jendeak ez ezagutuko Josu Arregi izenagatik, baina musikazaleek, musikariek ondo ezagutzen dute, operoak bloga, hor Josu kronika pila idatzi ditu. Kaixo Josu. Aupa, Iñaki, zemuz? Oso, zenbat kronika idatzi dituzun badakizu edo kontua galduta? Aspaldi ez dudala kronikarik egiten, baina bai, pila bat egin ditut. Hainbeste gaztetxe, hainbeste areto, hainbeste leku alde batera bestera, jada jendeak ezagutzen zaitu, Josu Poperoa bezala, eta bainen ere, hori ezagutzen zaituzte. Bai, ala da, azken aldin pozik, borki kontzertutara berriro itzuli gara, eta kiston demanda dago, eta oso pozik egia san. Naiz, zure beste bertientea da runner izatea, eta hor ere ezaguna zara, leheno kontzertu askotan bazinean, karrera eta lasterketa guztietan oia guztietan hortza eta aurrean ere, aurre xamar. Bai, oso gustora, korrika, musika zalea, komikiak, literatura, pixka denetatik. Imaginatzen dut, lasterketan bertan musika gabe zoazela, entrenamenduak musikarekin edo musika gabe? Entrenamenduak musika gabe. Hasieran hasi nintzenean musika jartzen nuen, baina, nahiago dut musika gabe, nire ritmotara, nire rollotara, eta musika etxean edo kontzertuetan entzun, gustorago.
eta bueno, horrela bizten gera. Ba, imaginatzen dut izan da egunero musika entzuten duen pertsonaritako bat, asko kostatu zaizuela gaurko lau abestien aukeraketa hau, ezta? Bai, buelta asko eman dizkiot, eta egia esan, bazakit, gatunezpenakin, justo, kanpoan gatu diren abesti pila bat, baina, bueno, lau hauek nik uste, netzako bereziak direla, eta zer iruditzen zaizun. Zergatik aukeratu dituzun badakizu, edo laizter ezagutuko dugu? Ez, izan da pixka bat, asko gustatu zaizkit, markatu diate más o menos, baina, bueno, ezakit, zigan egon beste 1000 grupo, vamos. Eski, bai. Bestirik gabe entzungo dugu lehenengo bestia, Led Zeppelinen Rock and Roll kantu ezaguna aukeratu duzu, oker esan naiz laugarren diskokoa ez? Bai, laugarren diskokoa, eta, bueno, 1971an sortutako disko bat, eta, bueno, izan da, bere tema, bueno, kaineroena, edo, bueno, rockak igual bizka bat finkatzen duena hor. Entzungo dugu orduan Led Zeppelinen abesti kainero hau. Ari gara rock and roll entzuten, Josu, zergatik rock and roll? Bueno, Led Zeppelinen oso fana naiz, eta lehenengo diskotik bueno, igual lehenengo diskoa da gehien gustatzen zaidan, ez? Baina abesti hau bizka bat nik uste da Led Zeppelinen indarra gehien markatzen duen abestia, ez dakit, agindo bat bezala. Bai, segurazki ez da norbait lehen aldiz Led Zeppelin entzuten duen jendea edo gazteak edo izandakoak edo ez dira rock and roll abestiarekin hasten, normalean Stairway to Heaven edo beste abestiekin eta gerora talde bat ezagutzen ari zarela deskubritzen duzun abestiretako bat. Bai, Stairway to Heavenen diskon berberan dago. Horregatik ez denun. Bai, baina, bueno, ez dakit, esan daiteke Stairway to Heaven igual dela, jendeak ezagutzen duen abesti mitikoena, Led Zeppelinena, baina rock and roll izan daiteke hori, himnoa, indarra ematen dizun himnoa, motibatu egiten dizun abesti bat, ez dakit, Led Zeppelinen zalea dana nik uste rock and roll edukiko duela gogoran, ez? Igual ez favoritotako bat, baina bai oso gogoran. Ba, ezkinpinean hori da, ez? Bada pilak kargatzen dituen abesti bat, ez? Bai. Egurra. Hori da, egurra, osea, rock and roll, osea, ja, titulak esaten dizu, osea, kiston grupo pila daude rock and rolla egiten dutenak oso onak, baina, bueno, netzako Led Zeppelin daude igual goran, eta, bueno, hori, himno bezala edo pixka bat, bastakit, mugimendu bezala, gustatzen zait, asko gustatzen zait esan. Eta bada ere, talde bezala funtzionatzen duen abestia, ez? Hor hartzen diozu, gitarraek zekatzen gaztera zaten den filo hori, bateriaren ritmo eta... Bai, eretzat, ezagutzea zu bakizu da nire grupo favoritoetako bat, baina juntatzen dira lau maisu, bakoitza bere instrumentuan, eta sortzen dute magia, ez? Eta hor dago, Jimmy Pagen soloa, ala increíble, eta, bueno, denak, dena osotasunean izugarra iruditzen zait, vamos. Eta zaila da Led Zeppelinen abesti bat aukeratzea, egia esan, porque diskoak dira oso onak denak, baina, bueno. Azkenen bada nolabait Led Zeppelin buruz hitz egiteko aitzaki bat abesti aukeratzea. Bai, eta gero izan daiteke abesti bat engantzatzen dizuna Led Zeppelin entzuteko, porque ez dakit azka balada batzu dazka, gero azka musika bluesa dauka ere, azka psikodelia ere dauka, baina, bueno, nik uste dala tema zuzenena Led Zeppelinen munduan murgiltzeko.
Besterik gabe, bigarren abestira jauz egingo dugu, 70. hamarkadan jarraituko dugu, rock and roll 1971koa da, urtebeteko jauzia egingo dugu soilik, 1972 gaude entzule jakintzaten, Big Star taldeak disko atera, eta 13 abestia argitaratu zuen, entzungo dugu abestia. Won't you let me walk you home from school? Won't you let me meet you at the pool? Maybe Friday I can get tickets for the dance. And I'll take you. Ooh. Won't you tell your dad, get off my back? Tell him what we said about painted black. Rock and roll is here to stay. Come inside, well it's okay. Zertin, beste abesti mitiko bat ezaguna. Zer du berezitik Big Starrek Josurentzat? Bueno, iruditzen zait Big Star dela talde bat pixkat infravaloratu da gola, nire ustez. Eta, kritiko edo musikatakin jende askok beti galdera berdin egiten du Big Starri buruz. Eta da nola, hainbeste kalitate zeukan talde batek nola etzan gorago iritsi, ez? Bai. Eta, pixkat, grupo de kulto bezala geratu da. Eta, agian, igual, gitarrista ere lehenengo diskoa eta gero hil egin zen, eta igual, izan daiteke horregatik, ezakit. Baina, iruditzen zait, Beatles edo beste taldeak edukizuten fama hori, merezitzuela, eta zirten, kasu honetan balada aukeratu bet, igual ezagunena da, baina, unkitu egiten nago, tema oso borobila iruditzen zait, eta oso polita, Eta, kartzen dit, gazteek garaietara, ez dakit, sin más. Bai. Orduan, balada zala, azkenen baile Zeppelinen, 70. hamarkadako roka, 80. hamarkadan ere ez esango dugun, balada asko zeuden, eta batzotan ere baladekin peratzen da, ez? Oso musikazaleak direnak desdeinatu egiten dituztela baladak, eta hain musikazale ez direnak, ia soilik baladetan gelditzen direla, edo nintzat hit nagusi horiek, eta balada entzun erraza izan da, erresa da hit bezala hartzea. Bai, eta gero, uste pasatzen dela Big Starrekin, izan dira pixkat pioneros, deitzen dana power pop etiketa. Osea, entzuten duzu adibidez gaur egun famatuak diren Nada Surf adibidez, edo The Posies, pixkat denago, eta nik ikusten dela hain grupo askok Big Starren influenzia hartu dutela, ez? Eta, hori ere, iruditzen grupo batentzat, bere kalitatea hartzeko oso importantea dela, ez? Ze influenzia eman dien beste grupo bai, ez? Zeppelinek eman du, noski, baino, Big Starrek ere nire ustez. Eta hori gertatzen da, aipatu duzu Big Star kultuzko talde bat bezala, hori bere garaien arrakasta baina arrakasta berezirik izan ez zutela, baina denborak bere lekuan uzten du jende guztia, eta ez zuk aipatu duzun bezala, izan dira pioneroak, edo behintzat utzi dute bere arrastoa, eta gaur egun horrendik ikusi daiteke utzi duten arrasto hori, eta zuk gaur errebindikatu duzu Big Star, pixka bat hain gorara edo Olimpo horretara iritsi talde bat bezala, ez da bakarra, baina Olimpoa iritsi gabe ere arrasto handia utzi daiteke. Grupo asko daude, la lista da, interminable, baina hori da. Gustatu lekitzaiake, hori Big Star, jendeak pixkat kuriositatea, izatea, entzunga grupa, zen muz, eta nik uste jende askori gustatu zaiola, Eta orain Josu jauzen dugu, 70. hamarkadan murgilduta egon gara lau bestetika lehenengo bietan, 80. hamarkada alde batera utzi duzu, eta 80. hamarkadako abestia aukeratu duzu, grunge mugimenduan sartuko gara, Alice in Chains talde ezaguna, eta oraingoan bai dela Alice in Chainsen hit nagusienetako bat ukatu duzuna. Entzun dezagun Down in a Hole.
Bury me softly in this world. I give this part of me for you. Sand rains down and here I sit, holding red flowers in a tube. Down in a hole I don't know if I can be saved. See my heart out decorated like a grave. You don't understand who they thought I was supposed to be. Look at me now, a man who won't let himself be. Hortxe, ari gara aldatu dugu estiloz, beste indar eta beste intentsitate bat dago, naiz eta aurreko abestiek ere indarra bat zuten. Zer dauka berezik Daulina Jonek? Bueno, azteko grunge mugimendua asko gustatzen zait. Gizu, 80 hamarkada bukaera, 80 hasieran, mugimendu hori pixkat, iruditzen zaidala aurrean zegoen rock and roll fiestero horren erantzun bat, ez? Jendea, zan rollo bat, pesimistagoa, abesti pesimistak, abestiak, arazoi buruz hitz egiten zuten abestiak, ez? Pixkat, hori mugimendu hori, ez? Jendea haserretua, Seattleen, eta, ere irudia ere desberdina da, bakero batzuk, alkandora azar bat, irudi bat asko gustatzen zaitena, gero musika influentzatu egin dit, 80 hamarkada hori batez ere, ez? Eta Alice in Chainsen abesti honek, iruditzen zait markatzen duela asko, zer den guruntxa, ez? Osea, Lain Stanley abeslariak hor dago, esaten arazo hauzkan, ez? Argi eta garbi, eta iruditzen zait, hori. Biluzik munduaren aurrean, arazo hau daukat, eta bizitza gogorra da, bizitza mierda bada, eta tema bat da, unkitu egiten nagoena asko, vamos. Eta temazo bat, vamos. Izan ziren gurruntxi mugimendukoak, esan bezala, hau bizarri gabe hitz egiten zuen jendeak, eta... Eta guztiak zait hori, batez ere, aurreko garaian egiten zen roka adibidez, Kiss edo Bon Jovi, fiesteroagoa edo Guns N' Roses, ez? Irudi hori de matxote, hau da pixka bat erantzuna, ez? Bestalde, estatu bat guetan zegoen beste rollo bat, eta iruditzen zait oso tema potentea eta oso mugimendu gona, eta begiratzea grupoko gondian, Pearl Jam, Stone Temple Pilot, Marlene Gambera, Screaming Treesekin, infravalorado total ere, eta ez dakit, iruditzen zait mugindu bat, errebindikatu egin behar dela. Azkenen rockaren historia izan da beti aurrekoari erantzun bat ematea, ez? Zuzen bezala, 80. hamarkadako glam guzti horri... Ondo dagoela ere, baina, beste rollo bat, Hori erantzun izan nahi ziotela, eta zerbait kontestatario goa egitea, eta ez bakarrik gauza kritikatzen, baizik eta ere, beraien gorputza, beraien burua biluztea. Eta uste dela generazio bat, arazo asko ukitu dutuen generazio askokoa, eta hitz egin duela argi eta garbi, eta desago bat bezala, murgindu da, rock and roll, rollo hori, eta hartu duela musika, bia de escape bezala, eta, hor daude emaitzak, ez? Hor dago emaitza, hor dakigu denok nola bukatu zuen Kurt Cobainek, Lain Stanley bera, uste heroina hiltzala heroinagatik, uste adibiderrezik denak hildirela, potentenak, abeslari ezagunenak. Bintzat, hori, maila batean jartzen diren izen nagusi horiek bintzat, jantzi dela, eta, nahi duenak hartu dezake Daulina Jola bitzak, eta ikusiko du... Kasu honetan, dir diskoa 1992koa da, eta disko oso hori da, harri bitxi bat, Eta laugarren abestira egingo dugu jauzi, Estatu Batuetan ibili gara azkeneko abestiekin, baina Euskal Herriko talde bat ere ekarri nahi zenuen, orain bai 2000ko hamarkadara etorri garela, 2000-2010 inguru hori,
Lisaboren 2 minutu abesti puxka izango da dugun azkenekoa. Zer du berezitik Lisabok? Agian, lehen aipatu duzun, aurreko taldekin aipatu duzun, indar hori, desde luego, hor badagoela. Zer gehiago dauka Lisabok? Bueno, importantena nire ustez, izan zela, Lisabo entzununean, batez ere ez lekuak disko hau, 2007koa, izan zen un antes y un después, esaten den bezala. Izan zen, Lisabo entzunuenetik, eraman zian beste estiloak entzuteko investigatzera, ez? Osea, oso melomanoa naiz, baina oraindikan eman zian post-hardcore edo noise edo olako estiloak ez nituela kain entzun da, entzuteko, ez? Eta zuk esaten zuen bezala, dauka hori intentsitatea, dauka indarra, dauka, ez dakit. Zirrara sortzen dit, ez? Bai, orduan, Lisabok egin du nolabait zuregan zubilana. Izan dela beste taldeak deskubritzeko atea ireki dizun taldea. Eta ze garrantzitsua den horrelako taldeak hori musikazale edo melomanoen bizitzetan, ezta? Bai, eta gero zuzenetan, ez? Ikusi genuena, Getaren ikusi genuen zuzeneko intenso hori. Nola aztu? Horrek puskatu egiten zaitu, bez? Zaten du, ostras, rock and rolla dago, popa dago, baina eski hau beste gauza bat da, ez? Diferentea da, ona ere, eta, bueno, ematen dizugu gaukera entzuteko, gaina internetekin, imaginatu. Eta, guztua bestia, igual dela teorian lasaiena, bada, ez bizkat, gehien unkitzen dagoena, egia esan. Eta nik uste merezizuela jarri nuen euskal talde bat, Zutagar edo Berritxarrak edo Betirte, edo dut jarri al nuen, baina jarri nuen tema bat, berriagoa izatekotan. Bai, eta izan ere, ze garrantzitsua den aipatu duzun hori, musika estilo hau gogoko ez duten entzako izan daiteke, eta alasia esko izan daiteke zarata. Lisabo entzutan, zarata, konbietarteko zarata horretan noski, emozioa ere egon daiteke, eta Lisabok badu puntu bat, badakila nola eman emozioa behaien abesti, ezta? Bai, gainera bere musika dauka hori, ez? Bode momentu batzuk lasaiak, baina badakizu egongo dela beste momentu bat, dena esplosio bat bezala, esplosio bat sortuko da, eta horrek, ematen dizu, ez dakit, irtenbide bat bezala, ez? Estresa alde batera guztien dezu, ez dakit, eta estilo bat, asko gustatzen zaitela, eta, esan nahi dut, disko hau markatu dit asko, baina asko. Josu, ikusiko dugera gurek entzulek ere estresa askatzen duten, aipatu duzun musika esplosio hori ikusten duten, konturatzen diren, plazer handiat izan da zurekin musika hitz egitea beti bezala, eta horrela, mila esker, eta entzulek utziko ditugu Lisaboren 2 minutu abestia entzuten.
Gobara, airera, trapuzikinak. Erreferente hernaniar bat izango dugu hizketagai lehen aldiz Gobaran. Aimar Elosegi Ansa ezagutuko dugu. Lagunek moio ez izenez ezagutzen zutena. Katalin Miner eskerrik asko Gobarara agertura ezagatik. 2005ean azaldu zen lagun artean trans bezala. Zu gogoratzen duzu garai hartako testuingurua zein zen? Herrian lagun artean bere giroan. Eske ez herrian eta giroan bakarrik ni jada militante feminizan izan eta feminismo barruan ere ezer gutxi, oso gauza arrotz bat zan. Orduan, giroa zan, nik ez da esango transfobia zuzeneko edo erasoetako, baina ez jakintasun bat eta gauza oso raro bat balitz bezala. Oso gauza arrotza. Hendik ere esaten dana, maite zaitut, baina sufritu ingo dezu. Uste transekin begiradori dagoela eta moioren garaian are gehiago. Esatezun, ez dago referenterik, ez dago, eta nik gero handik urte bat zara ezagutu nituen transpersona pila bat Bartzelonan, zorion txua ziren proiektu vitalak zituzten, laboralak, bikoteak, ligeak eta barrez. Brian Altimas berez eskerrik asko etortzagatik. Gizonetik emakumean basatu beretzula, emakumetik gizonera, ez dago erdibidiko ezerrez, ez dago beste generoik, gaina hori ez, hormonatu mardezu, bakuntzakin dituzu, bai ala bai, eta bukarara iritsi, eta orduan ja izkutatu, eta ez da zer gertatzen. Keep calm and bigarren kafea. Zinez talde gazte daukagu gaurkoan bigarren kafean. 18 eta 20 urte inguru dute taleko kideek eta gaur gurekin ditugu Ainara Gorostidi, Aimar Jimenez eta June Txibite. Iruñerrikoak dira eta burua usteak izeneko lan argitaratu berri dute Ibai Osinagaren laguntzarekin Sima Studioan. Bidea hasi berritan gurean egin dute geldialdia, elkarrizketa akustikoari ekiteko gogoz. Gure laborategia haien pop rock melodiko eta indartsuarekin betetzeko asmoarekin zinez taldekoak ditugu gaur. Ongitorri. Opa! Bueno, ezkerre eskubi, June Txibite, Aimar Jimenez eta Ainara Gorostidi. Arratsaldeon, June? Kaixo. Arratsaldeon, Aimar? Arratsaldeon. Urbildu mikrotara beldurri gabe. Eta arratsaldeon, Ainara? Arratsaldeon. Bueno, lehenik eta behin publikoari eta gure entzulei azaldu behar digu nolako izan zen zinez eta bigarren kaferen arteko lehen amodio historioa. Pentsatzen nuen, azaldu hartzen nula, zatik da Ainara hain txiki. Ja, koetxe hau, gure altzariekin egun hauetan aldaketa batzuk eta izan ditugu, nire pentsan hon nagon, baju. Aulkia da, Ez da... Bai, aulki pare bat falta dira oiko zeatik eta bapatean hemen ezkara konturatu eta. Baina kontua da, Alaitz institutoak, batxiergo musikala eta artistikoa eta bestelakoekin zenolako gauzak zeuden eta instalazio berriak eta estreniazen zituztela, gogoan dut arkakuix hori, Iruñeri eskatu geniala izu, eta zuk ezagutuko duzuan norbait, eta zentralizate egingo genuke, eta orduan entrevista hartan, tartean June zegoen. Bai. Eta kontatu ziguten, galdera egin genunez, eta izu, eta proiekturik sortzen aldata. Bai, badokagu musika eta aldata, eta laizter galderatuko dugu lehenengo diskoa. Talde hura zinezen, orduan promesa egin genuen bigarren kafera gonbidatuko genituela, eurek promesa egin zuten etorreko zirela, eta hemen daude. Bai, hemen daude, bai. Oso pozgarria da guretzat eta ilusio handi egiten digu, baina tira, bale, behin historia azalduta, galderekin hasiko gara. Bueno, bion arteko erlazionen astapenetatik hasi gara, eta lehenengo galdera ere astapenen inguruan izango da. Nor zarete zinez, noiz, nola sortu zen proiektua? Zinez, urrengo hilabetean duela urte bete sortu zen talde bat da, hori geuden ikastetxean talde bat egiteko gogoz edo,
eta hitz egin genuen gure artean, eta hori, erabaki genuen talde bat sortzea, gure, ezagit, barruan genuena edo ateratzeko pixkat. Orduan, ez duzu ez da urte bete oraindik. Ez, oraindik ez. Eta urte bete ez, baina eman dizue denbora disko bat ateratzeko. Burausteak ditzen da lehen lan hau, eta kazetariak itzjoko zaleak izaten garela badakizue, zenbat burauste disko prestatzeko? Piat. Asko. Bai. Abestiak, esatzen dute burauste desberdinak, guk ditugun burausteak. Eta, hori izan zen gure ideia. Abestiak idazterakoan guk islatzen genituen gure kezkak, eta horrelatera da diska. Eta adibidez, burauste egitako bat bazen lehen diskoa izatea disko luze bat, edo EP motz bat, edo hau da atera egin delako? Hasiera batean, gure nego kontzertuan izan zela Azpilagaian 4 abesti genituen gureak, eta gero aterazen disko bat egiteko ideia, orduan joan ginen abesti gehiago sortzen, eta azkenean 8 atera ziren. Hori ez, esan bezala burausteak 8 abesti ditu, gutxi gara bera ordu erdi dauka, ez egito 29 minutu edo ia ordu erdi. Hori gaur egun Iñaki disko luzearen mailan koka daiteke, ezta? Bai, disko luzea esango genuke, hori pop rock edo modu horretan ere definitu ezakegu, baina anistasuna badago, erritmo gauza desberdinak sartu dezute, joan zarete bintzatez, gauza desberdinak probatzen. Bai, eske taldean bertan ere gara oso desberdinak gure artean, ziren artean. Orduan bilatu dugun nolabait bakoitzak aportatzea gustoko duen zerbait, eta estilo diferente asko ditugu diskaren barruan. Baitugu abesti mugituak, hori, beste batzuk, baditugu ere kordekin egindako abesti bat, saxofoiarekin egindako abesti bat, koro batekin egindakoa, bat funk estilora bat joana, eta beste batzuk hori geldoagoak. Hemendik Aritz Arteaga Rosek esan du gora zinez kopon eta Asier Murugarrenek egurre txo. Bai. Joango gara purka-purka heltzen aipatu dituzun horiei, bai kordei, bai saxofoiari, abesbatzari, baina zuk ere aipatu duzu oso desberdinak zaretela batetik bestera, orduan askotan kasteriak eta zaten dute, disko honetan ez dakiz zerren erreferentzia dago, edo honen antza eduki ezake, ez gara urrandi horietan murgilduko, zer ja bakite musikari ere zaizula gehiagi gustatzen honen antza dauka, edo ez dindian zuen erreferentziak, ze musika entzuten duzu, esan dezuen ez desberdinak zaretela, ea ze musika ateratzen den bakoitzetik. Eske, denetarik baino, taldeko batzuk punka, beste batzuk jasa, beste batzuk euskal popa, eske, bagoaz, punta batetik bestera. Bai. Eta musika sortzeko garaian, zeri ematen diozu garrantzi handiena. Niri adibidez, entzun duanean, bizpairu aldiz entzun da, arreta gehien ditu didana izan da erritmikoki, ez? Bai, bateri pasarteak, bai, adibidez, izenik gabe abestian basuak daukan presentzia. Zuek zer ematen diozu garrantzia? Eske guk egin dugu esteniko batxillerra, eta bat aldean badaude frik batzuk musikaren frik handiak, eta bakoitzai gusten zaizkio, badoka bere pedrada gusten zaizkio, erritmo aldaketak, akorde arraroak eta horrela, sartu ezakit, goza betxeak edo gustukoenak ditugunak. Inigo dilatazio ritmikoari buruz galetzeko aukera zabaldu dizu. Iruñerriko musika faktoriak bakoitzak dozke bere lanak. Adibidez, Ibilbedik dauke lan bat, lehen nenien esan gaina Ibai eta Metxu baino esan bardiet, dala bigarren kafera hueltatzea. Lan berriarekin daude, hain ezagunak ez zirenean bigarren kafera gonbidatu genituen, eta orain olatu aparrean daudela. Bidea elurtuta zegoela, eta ozta iritsi ziren. Oso guapa izan zen entrevista hori. Horon, beraien lana hori, burutiken lana, da sortzea kanon bat dilatazio ritmikoaren bitartez. Zeurek ere, beraien pedrada musikalekin etorri zen da oso guston ginen. Zuen lan oraindik ez dakigu baino, bukatzerako jakingo du. Beranduago jarriko dugu, ez? Daude klasean eta gauza pilat egiten, eta zuk etxeko langilago jarriko dizkiozu? Udararako. Baina udararako. Vale. Santilena. Cuadernillo rubio.
Bai, Juri, pixkat adina erori zaizu horrez, bai, nik urte batzu dauzka, tira. Hemen esan digute, Eba, bakedanok, zoragarriak zinez, biba, zuek, aizue. Nik uste dut, entrevistan ondari direla moldatzen, baino kantuan eta jotzen erikusi beharko ditugu, lainaki. Beraz, gauza bat, lehenengo kantu askatuko dizuegu, pianon eta bi hautsitan egingo duzuen kantu horietako bat, baina konte guzu zein den kantu hori, eta zer kontatuko diguzuen kantu horren inguruan. Bueno, kantu hau ez du izena. Eta, bueno, abesti honen bidez, no sé. Islatu nahi genuena da pixka bat. Momentu txar batetik pasatzeko edo abesti bat da. Eta esan nahi duena da, hori ez du, geldituko dela ja abesti hau ateratzerakoan, letra irazterakoan, doinuak egiterakoan, barroan dugun kezka gaizto hori, horrekin hor geldituko dela, eta listo, kezkak joango direla burutik horrekin. Aizue, hori da azalpena, eta kantuare entzungo dugu segitu. Antzoazte, gure egune akustikora. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan gaur Idoia Davila Oskudun falta zaigu eta gauzak zertxo baite motelago egiten goaz, baina osatuko ditugu segituan, mikroak ireki eta hemen izango ditugu zinez taldekoak, nahi dutenean jotzeko, aurrera. Udazken ontan ez dira astoak eroriko, bihar gauean ez da ilargia geriko, lastana ez naiz gehiago ibiliko, ez du euririk egingo urriko azken egunetan. Eklektiko jarri nintzen bizitzaren akordea eskatu zen idanean. Murgildu nahiko nuke zure gorputzean, zer naiz zer gara, nor naiz hor gara. Ez du euririk egingo, ez da epaiketarik egongo, marea goraino dago, holderik ez baitugu nahi, horrela ongi dago. Gaur egun infernuan ez dago sua, eren egungo sumendiko laba urtsua, gaur egungo jainkoa da itxua, eren egungo zentzua dago pixkan menditsua. Pixkan menditsua. Denboran zehar orden aldatu zait, loratzen hasten da gero sustraian ditzen bazait.
loratzen hasten da gero sustraian ditzen bazait. Ez dakit nordenko azulontan etxai, zer gertatzen dauran ditan itotzen banaiz. Tarik egongo marea goraino dago, alderik ez baitugu nahi horrela ongi dago. Ez du euririk egingo, ez da epaiketarik egongo marea goraino dago, alderik ez baitugu nahi. Hemen zinez taldearen lehenengoa, badatozela bai gure entrevista ingurura berriro, eta segituan izango ditugu galdera gehiago erantzuteko prest, eta gero noski kantu gehiago entzuteko moduan, ere bai, baina bide batez galdetu beharko diegu disko hau osatzearen prozesu horren inguruan, ze lehen aipatu dut, Ibai Osinaga, eta aipatu ditugu ibilbeditarrak, aipatu beharko dugu, neurri batean Iruña sound hori ere, ze, badira, hainbate talde euskal musika eszenen gazte eta Iruñarritik etorritakoak, eta uste dut hor badagoela, zuen artean halako harreman on bat, berezia, burutik ere jo zuen, Ibairen gana, zuek ere diskoa osatzeko, Bai Osinagarekin egin duzuelan, nolako izan da prozesu hori, zergatik Ibai? Hasi ginen, talde berri bat ginen, orduan ez genuen nola fama puntu hori, orduan kontzertuak emateko orduan ez zitzaigun kontzerturik ateratzen, eske azkenean ez genuen produktirik saltzeko eta gainera COVID-aren egoerarekin ez baldin bazegoen ia kontzerturik gutxiago izango ginateke produkturik ez genuenok hori. Orduan horregaitik grabatu genuen, erabaki genuen grabatzea diska, eta egon ginen, azkenean diska bat grabatzea oso garestia da, eta egon ginen begiratzen estudiotan eta hori, eta Ibairena egia esan gehien komentzitu ziguna izan zen, gainera genuen nola konfiantza hori ibilbediko taldekidea izanik eta gainera zegoen oso urrun. Orduan kontaktatu genuen berarekin eta prozesu oso polita. Eginen berarekin grabatzen oso gustora eman zegoen konfiantza guztia. Hemen mendik bidaltzen diogu esarka handi bat. Oso izan berari esker izan zen oso prozesu polita. Eta gainera gure lehenengo esperientzia diska grabatzen eta zinobea izan da, Ibaiekin. Ze ona, Ibai Osinagarekin grabatu duten diska honetan izan dira protagonista edo bidelagune gehiago. Hementxe daukate, diskoa Goiurik dauka. Nik daukat. Zer dauzkazu hor bestelako protagonistak? Hemen dauzkat izen batzuk, musika eta hitzak zinezenak, ilustrazioa Izadi Barandiaranek egin du, grabaketa eta nasketa Ibai Osinagak, Sima Studioan, eta masterizazioa Josu Erbitik. Baino gero hemen beste eskerrak ere badaude, Laura, Claudia eta Medeari sokekin laguntzeagatik, eta guraso familia eta lagunei, ez dakit, bokadioak egiteagatik, edo hori Eta ezin ditu gaztu, Eneko saxoarekin, eta Alaitzeko abesbatzari ere esker berezia emana izan diozu, Baten bat Alaitzeko abesbatzako kide ere bazarete? Denak. Ze ona, beraz, abesbatza guztia engantzatu duzu, eta... Bai. Aiz eta eskolako, institutoko besteak, badaude pixka bat jeloskor edo inbidiarekin edo...
A ber, ez. Guk eszenikoan lehen aipatu bezala, sortu familia handi bat, ja bihar etzidakau graduazioa eta jago de penaz. Bateko, eta ere Medea eta... Claudia ez. Baina Medea lehenengo mailakoa da, eta Laura Eneko ere eta Izadi ilustrazioak egin ziguna alaitzekoak, eszenikoak lagunak. Eta... Jero asko ere zut uste, etortzen dira kontzertu guztietara, erotzizki gute gauza guztiak, no se. Eta irakasleak arro egongo dira. Oso arro. Bai. Eta zesan dute, irakasleik diskoaren inguruan, egon da kritika eraikitzaierik, hau edo beste, hau edo. Ez nola izan zen, joan zineten esatera hau egin nahi dugu, edo ja diskoarekin joan zineten kontatzera? Bueno, hasi ginen ensaiatzen alaitzen. Orduan, hasiera batetik egiten talde bat egiten ari ginera, eta hautatu ginenean uda eta gero, kontzertua dugu, no seke, eta gero etorri ziren irakasle batzuk kontzertura, orduan nik uste oso arro daudela gutaz. Edo oso relaziona, eta jartzizkigutik klasean gura beste... Bai. Ze ona. Dituzten aurpegien begirada Ilargi betearen itzala Izkutuan dauden irrifarra Izango da entzungo diegun aldia Egunero lagetzen dira Zerik gabe bakarrik alegin Eta hoxe da lanaren emaitza, guk jarraituko dugu entzuten bigarren kafean, bezalako egunetan ere, baina zuek gaur modu akustikoan, berezian, eta gure laborategian entzuteko gare badaukagu, zein izango da joko duzuen bigarren kantua, eta ze konta dezakezue, eta imarri ez pasa orain berriro marroia, bigarren kantuan inguruan? Bueno, bigarren kantua izenik gabe du abestia, eta izenburua bera da ironia bat, izenik gabe abesti bat ditza. Baina abestiaren esanerekin lotuta dago. Hemen kontatzen da pixka bat errefuxiatuen eta hauen errefuxiatuen inguruan doaz. Orduan, Estebia esaten duen bezala, gure ustez pertsona hauek izenik gabe bezala hartzen ditu gobernuak edo jendeak. Eta hauen herrialetatik alde egiten dute izen batekin, baina beste pertsonentzako izenik gabe gabe eta guretzat hori za bat ere justua. Orduan... hori da azalpena eta kantua segituan entzungo duzuen, hauxe. Hau ez, hau bide egiteko kantua da, orain entzungo duzuen. Bigarren kafearen laborategian segituan izango ditugu preste zinez taldekoak, kokatuta, gure kamera guztiak grabatzen, audio ere grabatzen, eta kamera zentral hori enfokatzen badugu, orentxe enfokatuko duenik, nahi duzuenean. Iluntasunaren indarra Gauaren zeruko izarrak Isilarazten dituzten aurpegien begiradak Ilargi betearen itzala Izkutuan dauden irrifarra Egunero hila gertzen dira
dutenen oioa. Mila ume abandonatua, ta bizirik gabe dituzten gurasoen gorpuak. Bizi dituzten infernuak, erretzen diren aingeruak, suntsi ditzagun behingoz haien deabruak. Ai, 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 egunero hilak gertzen dira, izenik gabe bakarrik alde egin zutenen izenian. Ai, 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 la, ra, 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 la, la, ra, la, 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 ra, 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 la, ra, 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 ra. Itxasoari mugak jartzen dizkiote mundu honetan, jarri dezagun itxasoa hormetan. Aizue, gauzat egingo dugu, gera zaitez ez zaudeten tokian, ze minutu gutxi ditugu, Goiurik oraindik sarraskiari aurre egin beharko dio, edo zuek sarraskiari aurre egin beharko dio, hola xutzi ezakezu argi Goiuri, oso, ez? Eta hortik erantzungo dizkigu zuen galderak, eta horrela hirugarren kantuari ere helduko diogu heldu behar bezala. Beraz, sarraskiari aurre egin behar diozue, Goiuri galderak egingo ditu letren inguruan, eta zuek erantzun behar dituzue. Sarraskia. Hasiko naiz minez kantarekin. Kantu honetan esaten duzue, zine egin zenidan maiteko ninduzula, zinez eta minez bukatu da historia. Zer izan zen lehenago, taldearen izena edo abestiaren letra? Taldearen izena. Taldearen izena ateratzen, ginen bilatzen, ez geniken ze jarri. Eta gero, hori letrak idazten eta ateratzen, amodiozko, zinez da minez, amodiozko abestia, sartu genuen hor, eta hori, horrela. Osondo, lau pareten artean kantarekin jarraituko dugu. Arrastoak mendixkatik bera historia joaten zaigu dena, badakit hau egin zuenaren izena, isilik geratu irentziz nire pena. Tarte honi sarraskia ditzen diogu, baina benetako sarraskia hau izan zen, ez da? Larraga, Guda Zibila, Maravillas Lamberto, horri egiten diozue referentzia? Bai, alaitzen egin genuen musikal bat gure generazioa, eta izan zen Lodosa herriko zirku bat, egon zen zirku bat Gerra Zibilaren garaian, eta hola laburki esan da, fusilatu zituzten beste hainbat herritarrekin batera, eta orduan azkenean hori antzesteak egin zigun paper horren nola sentipen bat ez sentitzea bizi izan zutena, hori ezinezkoa da, eta orduan horren inguruan, buruhauste horren inguruan egin genuen abestia. Eta azkena, laino zaurituak kantatik, nahi dituzun aukerak emango izkizut, sakonki merezi dituzu, baina hobekinago zugabe, nik hau azaltzea nahi dut. Ze aukerak emango banizkizu eta merezi dituzu, baina ez izkizut emango? Bueno, batzuetan hori pasatzen da, bakizula pertsona bat urrun izaten baduzu zuko behiongo zarela, baina azkenean hori ez da, barruan ez da zu nahi duzuna, orduan esateko modu bat da. Oso ondo, gainditu dute sarraskia. Azterketa bat balitzezela gainditu dute, Alaitz institutuko kide diren zinez talde kideak, eta hirukote azkeneko kantu askatu behar dizuegu, denbora badaukagu lasei gainera. Zein izango da hirugarren kantu hori eta zeri buruz ariko da? Hirugarren kantua lau pareten artean da, aipatugun bezala, Larraga inguruko injustizia horiek salatzeko egin dugun abestia, eta atera da genuen single bezala eta genuen bideoklipa. Hor dagoela ikusi nahi bali mazo oso polita. Gainera epokaz jantzita eta guztera grabatu genuen. Ikusi dugu guk eta baita gure entzulek ere, eh? Bai. Hori, eta hori abestuko dugu, abestuko duzen.
Ados, Aimarrek ardezala gitarra hori, kontuz, kablea etzadila eten, gitarra irikiko dugu, pianoa itxiko dugu, ahotsa ez duzu beharko ahotsa hontan, Aimar, ez da? Ahotsak ez? Bale, listo. Nahi duzuenean. Ilkutxa bat atera du Larragako mendizerratik, ilkutxa bat atera du umearen sehaskatik, arrastoak mendiskatik bera, historia joaten zaigu dena, badakita guztia egin zuenaren izena. Isilik geratu iretxiz nire pena, isilik geratu iretxiz nire pena. Baiare magalean ito zituzten guztientzat, gure askatasunengatik borrokatu zutenentzat, eskerrak besarka da justizia, naita probestu zuten gure ahulezia. Begiratzen zaitut, baina ez zaitut ikusten, amorratzen hau baina ez zaitut sentitzen, ikusi nahi zaitut, sentitu nahi zaitut, nire besoen artean sentitu nahi zaitut. Pareten artean denak zulo batean, oiuka gogora ekarri gure bidertza. Herriak bakarrik utzi genituenean, herriak bakarrik utzi genituenean, herriak bakarrik utzi genituenean, herriak bakarrik utzi genituenean, Ebro ibaiare magalean ito zituzten guztientzat, gure askatasunengatik borrokatu denentzat, eskerrak besarka da justizia, naita probestu zuten gure ahulezia. Ebro ibaiare magalean ito zituzten guztientzat, gure askatasunengatik borrokatu zutenentzat, eskerrak besarka da justizia, probestu zuten gure ahulezia. Guau, gora zuek eta benetan, plazer bat, mila esker, zinez taldeko iruroi, eta baita taldekide guzti hemendik besarkada bat bigarren kafetik, etxeko lana jarriko dizkizuegu bestei bezalaxe, eta batez ere garrantzitsua izango da, arrakastaz lepo zabiltzatzenan ere, berriz ere gurerako bidea egin eta bigarren, hirugarren edo dan diskori aurkeztea, ondo? Ui, zergatik eta juz ezen duten. Horen bai. Ados? Bai. Mila esker eta nahi duzen arte segi ondo, eta udak eman ditzala kontzertu asko, izerdi asko eta gozatzeko momentu asko. Izan ondo, agur, entzule zuei bihar arratsaleko 4 hementxe bigarren kafean naiz irratien Iñakizu, datorren asteazkenean etzara gurekin, beraz ondo ibili. Eta 3 aste barru ikusiko dugu elkar. Goiuri, zu bihar hemen ez da? Bihar arte. Bale, nire hemen ongo naizen zule, hala, bihar arte. Aio, izan ondo, agur. Keep calm and bigarren kafea.